guztia eskainiko digu. Hauek ere haien tabletekin sortuko duten musika guzti zuzenean. Banda aurkeztuko dizuet. Pianoan, Alicia, Paula, Magi, Aron, Jeltsu, Miren eta Selena. Baterian, Eder, Elias, Joris eta ni. Biolinak, txelak eta basoak, Ikerne, Maite, Aimar eta Anel. Eta gure hautsak, Ainara, Laia, Alison, Maria, Ane, Arate, Eguzkine, David, Markel, Asier, Aritz, Jon eta Aitor.